gaur burutu da metalgintzako negoziaketako laugarren bilera, eta beste behin adegik aurrera pauso esanguratsurik egin gabe jarraitzen dula esan beharren gaude. Gaur ekarri duena mahaira izan da azken bileran soldatetan egin zuen proposamenaren konkrezio moduko bat, eta sexu jazarpenaren aurkako protokolo proposamen bat. Honen gainean esateko daukaguna da, soldatetan eskaintzen duenak ez duela eraso ahalmena bermatzen, eta gainera ez duela beste inungo edukin gainen iterdinik ere egin, eta ez aipatzen lanaldiaren inguruko ezer, iten osagarrian inguruko ezer, eta bat emanitun beste edukien inguruko aipamenik ere. Guain arte esaten nahitu gehan bezala, gure ustetan borroka eta aktibazioa izango da egoerai buelta emateko modua, horretan lanean gabiltza azken astetan gabetikan, bai dinamika zein ekimen ezberdinak martxan jarriz, eta zentzu honetan gaur azpimarratzekoa iruditzen zaiguna da maiko bileraren aurretik guk deituta, labe deituta intersindikala bildu dela, eta bertan beste sindikatuei helarazi diegu borroka plangintza bat, proposamen bat, eta horren konkreziotara juteko edo horren gainean hurrengo astean berriro biltzekotan gelditu gara beste sindikatuei.